ikerketa txosten bat sortu gauen, orduen lehenengo pauso moduen bain gauen gure bizi esperientzia zeintzuk izan ziren, hezkuntzako ibilbide horretan. Gero jarraitzu gauen marko teoriko bat sortzen, marko teoriko hortan aditu desberdinak disiplina artekotasunan inguruen zezaten euien kontuan eukitza sortu gauen. Behin marko teoriko hori eginda, ikastetxera etorri eta marko teorikoan gauzatutako oinarri teorikoak praktikan identifikatzen saiatu ginen. Hortarako ikastetxeko alderdi desberdinak behatzen aritu ginen, diagnostiko bat eratuz. Diagnostikoa behin eginda genuela, eskuhartze bat osatzera joan ginen. Eta eskuhartzea osatzerakoan, errealitatean ze eskuhartze ideal planteatu nahi genuen, adierazi genuen. Azken lan moduen eukiko, beste gure maila berdinen dauzen beste ikaskide batzui azaltzea guk behaketa txosten honetan zein dugun, eta holan eukiko aukeria bai beste txosten batzuk eta beste eskola batzuetako errealitatea ezagutzeko. Praktikun honetan aportaitu ditena da ziurgabetasuna lantzia, ikasle talde baten aurrian bakarrikan naholako azken finean eta danai erantzuteko edo gai izan behar delako. Eta baita momentuko erabakiak hartzen, ze adibidez bi ume haserre edo burruka nahi baldin badia momentuan erabakitzen baldin badezu banatzia, horrek dazkan ondorioak izan laizke hobea edo txarrea. Eta holako hainbat egoera aurkitzaia egunerokotasun baten. Nire aporta ostana izan da azken finean garapen bat, bai pertsonalki eta bai profesionalki garapen bat nabaritzea nire buruakiko. Azken finean konturatu naz aurrek benetan zoriontzitu doztiala eta behin gelaratzen hazenean nire arazoak eta nire kanpo eragileak alde batera lagetako aukeria eskaintzen doztiala. Umiekin egunerokotasunien harremanetan egote honek eskaini duztena benetan da eskola bateko edo ikastetxe bateko errealitatea benetan zein dan. Nire irakasle perfila eraikitzeaz gain, etorkizun bateko gela baten irakasle izango nazen enien, ahalik eta prestatuen egotia edo prestaketa horretan ahalik eta pauso handixenak emuten fatia.